Pekatarientzat errukia zera, eta santuentzat zoriona. Bizente zure zerbitzariaren gorputzari lur ematerakoa honetan, emaiozu parte zure aukeratuekin zeruko zorionean. Bizitza honetako heriotz lokarrietatik askatuta, zure aurrera agerradien biztuera egunean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gire Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jesus, ireta piztu zela, sinisten duen bezala, Jesusengan hil direnak ere, jaungoikoak harekin batean bere ganatuko ditu. Eta horrela beti, jaunarekin egongo gara. Post esazu beraz, elkar hitza hauekin. Jaunak esana, eta nik emango dudan ogia nire haragia da munduaren bizirako. Judutarrak eztabaidan ari ziren, nola eman bezaituke honek jatera bere haragia. Eta Jesusek egiaz diozuet, gizonaren semearen haragia ez baduzue jaten, eta haren odola edaten ez duzuen bizirik zuengan. Nire haragia jaten duenak eta nire odola edaten, badu betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Nire haragia egiazko janaria da, eta nire odola egiazko edaria. Nire haragia jaten duena, eta nire odola edaten, nigan dago eta nigarengan. Bizi den aitak biali nau, eta ni aitagandik bizi naiz. Era berean, ni jaten nauena, nigandik biziko da. Hau da, zerutik jaitsitako ogia, ez zuen gurasoena bezalakoa, jan eta hilegin baiziren, ogi hontatik jaten duena, betirako biziko da. Jaunak esana. Eskerra, Gizaki guztiok, barnean dugun irrikasako bat da biziari eustea. Alda gehienak betiko bizi nahiko genduke. Bizia gauza handia baita, misterio bikaina, onak eta txarrak eta izan itzazke, baina bizia misterio bikaina den gauza handia. Horregatik, historian izan diren kultura, erlijio eta filosofia guztietan kontutan izan da hori. Gizakiak daukagun bizi
bizia ez dela heriotzarekin bukatzen, eta modu ezberdinetan sinistu edo pentsatu izan da errealitate hori historian zehar eta munduan zehar. Esan genezake, baino gauza bitxia da aldez aurretik kontaktuan izan du ez diren kulturetan eta pentsamoldeetan eta erlijiotan denetan agertzen da errealitate hori. Biziaren ondoren badagoela nolabait, edo gure heriotzaren ondoren, hobeki esan da, badagoela baita ere bizia esperoa daukaguna. Ezagutzen dira giza aztarna zaharrenak horren ingurukoak izaten dira. Egiten ziren marrazki zahar aspaldiko horiek, seguru asko gauza funerarioak ziren, nolabaiteko herriko funerarioak ziren. Gizakiak irrika hori bai dauka bere bihotzean. Guri Jesusek askotan hitz egiten digu betiko biziaz. Ez bakarrik betiko biziaz, baita ere mundu otako biziaz, eta pentsatu behar dugu, Jesusen erakutsietan asko agertzen dela mundu otako bizitza. Ikusten dugu Jesusek estimatzen zuela eta guk estimatzea nahi zuela gure mundu otako bizitza. Gauza guztiak jainkoak eginak bezala, jangoikoaren opari bezala denak hartzea eta gure mundua ere zaintzea. Gure bizitza esan genezake alden hobekina izatea, baino baita ere gure ingurukoak kontutan hartuz, denak hobeki bizi daitezen. Horrela erakutsi zigun Jesusek batez ere elkar maitatuz. Horixe eman zigun agindurik nagusiena, elkar maitatzeko. Eta benetan elkar maite degunean, orduan bizitza atseginagoa egiten diogu elkarri. Aldiz, egoistak eranean, pertsonak erabili nahi izaten ditugunean, besteak gure mesederako ibiltzen ditugunean, orduan bizitza komplikatuagoa eta ilunagoa bilakatzen da. Jesusek erakutsi digun bidean, berak nahi du gu hobeki bizi gaitezela. Baina, gure mundu otako biziaz aparte, Jesusek askotan aipatzen digu betiko bizitza. Entzun dugu evangelioetan, baina askotan agertzen zaigu errealitate hori. Eta heriotza gertutik tokatzen zaigu bakoitzean, ez dugu ahaztu behar Jesusek erakutsi digun errealitate hori. Hau da, heriotzak ez duela azkeneko hitza. Ez dela dena heriotzarekin bukatzen, baizik eta heriotzaren ondoren ere badagoela bizitza. Hoi Jesusek erakutsi zigun eta baita ere demostratu, esan genezake, piztuz gure erlijioan daukagun gertakizun historikorik nagusiena, dena oinarritzen duena Jesusen piztuera da horregatik. Heriotza garaitu zuelako. Eta guri hitz egiten digu betiko biziaz, baina batez ere, nolabait ere, guri halako itxaropena emateko. Ez sekuran eta Jesusen parabolak entzuten ditugunean, ohartzen gera Jesusek ez digula ikararik, estugasunik transmititu nahi, konfiantza eta maitasuna baizik. Hartzai ona, seme galdua, horiek denak entzuten ditugunean, ohartzen gera Jesusek nahi duela guk uler dezagula, jangoikoak maite gaituela. Jangoikoa errokinsua dela. Gure jangoikoak betiereko bizitza hortan zoriontasuna eman nahi digula. Horregatik, horrek alako, esan genezake beti heriotza gogorra da, baina heriotzaren inguruan Jesusek itxaropena transmititu nahi digu. Baita ere, Jesusek ez egiten digu, piztueraz, denok piztuko gerala azken egunean. Eta kredo ere etortzen dugu, ez dakigu nola izango den, ez dakigu noiz izango den, baina badakigu izango dela. Jesusek ala agindu digulako. Gaurkoan, Bizente despeditzen ari gera hemen, guztekin.
bere herrian Jaungoikoari bere animaren alde errebutuz, eta familiakoei gure gertutasuna ere agertuz, eta berari Bizenteri gure eskerra bizitzan egin dituen gauza on eta lan guztiengatik. Eskatzen diogu bada gure Jaungoiko on horri, maite gaituen eta zoriontasuna eman nahi digun Jaungoiko on horri, Bizente gure senidea goiko zeru hartan har dezala. Bere betiereko mailan eseriarazi bezala, bukaerarik ez duen goiko otordu hartan. Berak, Bizentek, handik gure alde egin dezan. Horregatik, hain taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen. Amen.
Kristu bada, hogeita ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, hogei hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio hontatik, hau nere gorputza bat da, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio hontatik, hau nere odolaren kaliza bat, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu behau nere odolaren. Da sinismenaren misterioa. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza erabazun aitasuna zora Francisco Breita Santuarekin, Francisco Breitaiarekin, eta eliz gizon guztiekin bat. Gogoan izan jauna piztuko etxarpenean, joan diren gure zenideak, Vicente eta gure hildako guztiak. Arretzat zuzeu behorpegaren argi. Errokizak iziguaren guztia betiko bizitza eritzi dezagun, Angoikoaren Ama Maria Dolarzoarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostol Santuekin, San Miguelekin, eta gizan guztietan zure erizide izan diren santuekin. Haiekin batean horrezta izan. Jesucristo, zure senearen eta. Honen bitartez, honekin eta horretan, zuri aita, jakoikoa guztion hori, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizan eta izan guztietan.
emain duzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi daitezen eta estuatik sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zure zaretza, zure ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zure esanala apostoluei bakea uzten dizuet bere bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala emaiozu Elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozu bakea. Familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honean etorri zareten guztioi. Ohitura dugu bezala, bere aldeko bigarren meza emango dugu, hemen ematen den ondorengo mezetan izango dela uztailan 16, hirugarren larunbatean arratsaldeko 5etan, berriz ere gogoan hartuko dugu Bizente hemen bere parrokian, baita ere asteazkenean beterun ere hileta izango dugu gotzan horrena. Eta besterik gabe, azken erresponsoa errezatu dezagun.
bezala, piztueraren betiereko zoriona Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. berika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren bakean. Eskerrak amoikoan. Ez du dirugarririk egin esan gaur abezat presak alizte bat, entierroa duen seietan jabek. Atzo lehitzan bat eta bestea diozu, gaur hemen eta bestea jabenen, alizena. Inaxi besteria lehitzan badurua, entierroa, eta ez da lehitzan astu azkenean. Apezak alpe batxak egin batzuk tokatzen da lanitea ere. Txalema gozatzen. Bueno,